joan jaku beste urte bat, eta barriro hemen gauz Labairoko barriak emoteko edo azaltzeko. 2021 egia esan urte ona izan da guretzat, Labairurentzat. 2020an pandemia salata nahiko larri eta estu ibili ginen, proiektu batzuk eten egin zirelako, eta etxean egon ginen bitartean, eta horrek diru aldetik eta behar ginen baldintzetarako eta ondorio kaltegarriak ekarri ebazan. 2021an rekupera behin dugu lehengo egoerea, guztiz ez, baina ia aurrekora bueltau gara eta hori pozgarri da. Emoten dau, zulo hori edo estropose hori gainditu dugula, ezta? Eta orain ikusiko dugu, egin dugu zan gauzak eta kontuek zelan joan diran. 2022ako aurreikuspena urte hasiera honetan behintzat nahiko ona da. Igezko proiektu batzuk jarraitu egingo dabe, hitzarmentuta edo hitzarmenen bitartez erakundeakaz lotuta daukagu zanak aurrera egiteko moduan dagoz, erakundeen babesa eukiten jarraitzen dugu, eta ganera proiektu barria sartu jakuz. Kasurako Atlas Etnografiko de Baskonia sarean ipini dugu, hori lehendik egin dagoen da, baina aurkeztu dugu eta ja agirian dago. Sartu jaku beste programa importante bat, munduko ipuinen etxea, 10 ipuineko bilduma umeentzat, baina euskeraz eta kanpoko hizkuntzetan egindakoak eta oso proiektu polita izango dana. Emakumeen itsasoko edo itsasoagaz lotutako lanbidenganiko proiektu potolo bat daukagu eskuartean. Gauza politak eta interesgarriak eta egiteko gozagarriak eta pozgarriak daukagu eskuartean, eta uste dut oraingoz behintzat aurreikuspena ona dela. Behar ginen aldetik, 2020an egia da krisiagaz eta batzu joan egin ziran, egoera larritu zanean, batez be irakaskuntza publikora, eta oin batzutan kostaiten jako behar gina topetan, ez da erreza, baina bagoaz txiri-txiri eta danari behar da moduan erantzuten. Eta uste dut egoera nahiko pozgarria dela, ilusioz gagoz, aurrera egiteko gogoz, eta hori da esateko daukaguna. Orain ikusi daigun igazko jardueraren laburpena. Aurten be, irakaskuntzak, itzulpenak eta normalizazio planak osotu dabe gure zerbitzuetatik etorritako diru sarreren eta lan-kargaren zatirik handiena. Labairun, Derioko ikastaroakaz hasi ginenetik, euskerea irakasteari eten barik ekin dutzagu. Eskari motak guztiz aldatu badirabe. Joan dan urtean, gure ohiko ikastaroetan ikasle gitxitsuago eukidogu, baina enpresetan sortutako taldeetan ostera gehiago. Horrezaz ganera, pandemiaren eraginez akaso, online bidezko irakaskuntzak gora egin dau, eta aurrerantzean be badirudi alan izango dala. Aurten, soziolinguistikako ikastaroak eman ditugu ikastetxetan idale programaren barruan. Eskaintza berezia egin genuen eskoletan euskararen erabileran indar egiteko, eta oso harrera ona eukizu. Itzulpenetan urtek gora beratzua izan da. Gauzak guztiz normaldu barik dagozan seinale. Baina fakturazioaren aldetik eutzi egin dutzagu, eta lehiaketetan irabazitako kontratuei esker oinarri nahiko sendoa daukagu etorkizunera begira. Arlo honetan aldaketa handiak eta bizkorrak datoz teknologiaren aurrerapenaren bitartez. Baina oraingoz aurrera goaz. 2021an itzulpen zerbitzuan izan dugun nobedade azpimarragarrienetako bat izan da egindako inbertsio handia. Izan be, 4 itzultzaileon ekipoak barriztu duguz eta gainera Trados itzulpen memoriaren lizentzia barriak eskuratu duguz bezeroen eskakizunei hobeto aurre egiteko. Gure eguneroko itzultzaile jarduna ikastaroekin osatzen dugu. Urteetako eskarmentua baliatuta, itzulpegintzan hasteko naiz horretan sakontzeko ikastaroak ematen ditugu.
bai Labairo bertan, bai online. Beharlekuetan euskerearen erabilera sustatzeko eta normalizetako programetan gora egin dugu aurten be. Enpresa batzuetan, zein udaletan, gure teknikarien bitartez halako planen diseinua egiten dugu eta gero garatzen eta beteten laguntzen deltzegu. Eskuartean daukaguzan lanen artean, Bilboko udalean emoten dugun trebakuntza zerbitzua eta Eudeleko euskera zerbitzua nabarmenduko duguz. Udaletxe txikietan egiten dugun lana batipat 3 bloketan bildu dezakegu. Euskara planaren garapena aurrera eramatea, diru laguntza kudeatu eta bideratzea eta agenda sortzea. Arlo honetan be, lana eta irakaskuntza lotuta datoz, eta eguneroko jardueraz ganera prestakuntza be emoten dugu. Horretarako, urtero eratzen dugu Eustet ikastaroa, etorkizuneko euskerako teknikariak prestetako. Horixe izaten da sarri gure lanpoltza arlo horretarako. Ikerketeagaz lotutako arloetan, aurten egitasmo garrantzitsuak eduki doguz. Lehenengo eta behin, Atlas Etnografiko de Baskonia lana aitatuko dugu. Orain dela urte batzuk, Petronor enpreseagaz hitzarmena egin genduan, 8 liburuetako edukia modu digitalean sarera eroateko. Lan hori egin eta joan den otsailean aurkeztu genduan Bilboko Itsas Museunean egindako prentzaurrekoan. Euskal Herriko Atlas Etnografikoaren digitalizazioa lan itzela izan da, urteetakoa eta sano garrantzitsua. Orain arte, liburu euskarrian banan argitaratuta egon diran gai guztiak danak alkarreri lotute kontsultau geinkez web orri honetan. Horrek asko errazten dau erabilera, bai bilaketak egiteko eta bai gaiak alkarreri lotuta konsultateko bere. Horrez ganera, orain arte eduki gehienak gazteleraz baino ez diregon, baina orain web orrian badagoz euskeraz, inglesez eta frantsesez ikusteko aukera, zikeran bere kapituloetako atal garrantzitsuenak. Webgune honeri esker, gure bizimodua, eguneroko bizimodu tradizionala, gure ondarea eta gure izaera mundu guztira zabalduteko aukera dago eta danon eskure daukagu. Joan Jakun urtean, Gipuzkoako inauterien katalogoa egin dugu Eusko Jaurlaritzako ondareko zuzendaritzak eskatuta. Lan hau, aurretik Bizkaiko aratuztei buruz egin genduanari gehitu behar jako. Horretarako persona bat kontratau genduan beren beregi. Bere lana izan da, Gipuzkoako herri batzuetan inauterietako jarduerak, ohiturak, ospakizunak, personaiak edo danadalakoak jasotzea eta deskribatzea. Horregaz, Jaurlaritza, ondare inmaterialaren katalogoa osatzen doa, biarretzian babestu beharra ikusi eskero, nondik eta zelan hasi jakiteko. Arlo honetan, Bilboko udalerako egindako beste egitasmo bi aitatuko doguz. Batetik, lehen Uriburuko hainbat leku izenen ganean egindako artikuluen antzera, oraingoan, askoren artean idatzitako beste 40 artikuluko bilduma barria prestau dugu. Udalak ondo eritsi eskero, liburu euskarrian argitaratzeko. Eta bestetik, bendejerei buruzko ikerketa behor dago. Bendejerak herrietatik Bilbora eta beste leku batzuetako plazetara baserriko generoa saltzen joaten dira. Bilbon egon diran merkatuen artean, herriberakoa izan da garrantzitsuena. Ikerketa honen bidez, behar leku edo behar mota hori agirian jarri dugu, ezagutarazo, aldarrikatu eta bendejeren lanari balioa emon. Bideoa eta liburua argitaratzeaz ganera, Bilboko udalak euskerearen egunean Andra horre komendu egin zituan, eta gure lanak entzute handia eukieban komunikabideetan. Begoña, lehenea aipatu dugu, bendejerak korrika joaten zinetara leku hartzera. Hori horrela da? Bendejea bideltan gendun kamioian, eta gu joatekin zen trenean.
Eta gero, orduan esan egon leku fijorik, bai orduan lesamati, samudiotik, larrabeltzutik, deriotik, sondiketik, leku askotatik gotezin bendejerak. Eta orduan, karrain eta botatek genduna mentala edo gut esan plazan, aurrekalderien kailera moten. Zuta, bastante ondo saltzea zan, Ze jentea etorte zan paraje eskilerarik egon barik ez ezebez, eta saltzea zan bastante ondo. Aitatutako 3 egitasmo handi horrez ganera, beste batzupe egin doguz, gehienetan udaletarako. Busturian, labaderoi buruzko bideoa eta bisita gidatua. Gatikan, herri egutegiari buruzko monografia argitaratu. Arratzun, baserrien katalogoa eta toponimiako azterketa lana egin. Zamudion, baserrien katalogoa prestau aurten argitaratzeko. Bedian, ibilbide baterako liburuskea atera. Orozkoko errotarien ganeko liburua itzuli eta argitaratu. Etnografia atalak bloga astean eta sareko herri ondare katalogoan bideoak argitaratzen jarraitu. Eta gurean ze berri bildumaren 6. alea atera dugu. Lanon zabalkunderako hitzaldiape aitatzekoak dira. Akaitze Kamiroagak Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleen eskolan eta Mondragon Unibertsitateko Humanidade Digitalen graduan emondako saio biei, Adolfo Arejitak Gatikan eta Igone Etxebarriak Arratzun egindakoak gehitu behar jakez. Hizkuntza eta literatura arlora etorrita, labairu hiztegia eta gramatika jarraiango lanak dira. Eta korpusa gozotzeari besteko garrantzia emoten deutzagu euron zabalkundeari. Zentzu horretan, gazteei hizkera ez formalerako ereduak emoteko eta hainbat baliabide eskaintzeko podcast formatora jo dugu. Igaz egindakoak aurten bideo euskarrian behar argitaratu ditugu eta beste 6 aleko sortabarria sortu. Gazteen arteko solasaldietarako baliabideak eskaintzeko asmoz, neskamutien arteko alkarrizketetan hainbat ezakune, egitura gramatikal eta esapide erabili doguz. Horren ostean hizkuntzari buruzko argibideak emoten dira. Behar hau osorik Labairu Fundazioaren bitartekoak egin dugu. Beste egitasmo handi eta interesgarri bat hartu dugu eskuartean. Munduenea, munduko ipuinen etxea izena ipini deuzaguna. Gure artean hitz egiten diran beste kultura batzuetako hizkuntzak abiapuntutzat hartuta, umeentzako 10 ipuin batu doguz. Ipuin bakoitza, jatorrizko hizkuntzan eta euskeraz emongo doguz. Irudiakaz eta umeek behar dabezan bestelako osagarriakaz. Lan honetan, euskeraren bitartez kulturen arteko bizikidetza eta kulturartekotasuna bultzatu gura dugu. Liburuakaz batera, audioape egingo ditugu, beti hizkuntza bitan, euskerea zubitzat erabilita. Egitasmo hau joandan urtean hasi bagenduan be, aurten gauzatzekotan gara. Urterorez, oraingoan be argitalpen batzuk egin doguz. Idatz eta mintz literatur aldizkariaren 70 eta 71 zenbakiak. Litere Baskonize aldizkariaren 18. Eta Aita Santi Onaindia bekako literaturaren didaktikaren erronka 21. mendeko 2. hezkuntzan izenburuko lana. Euskal Bibliotekako ohiko jarduera liburu aldizkarien erregistroa da. Baina aurten, horrezaz ganera, 1000 diapositiba digitalizau eta katalogo ditugu, eta beste horrenbeste kartel. Apurka, funts osoa Euskarri digitalean jarri gura dugu, eta liburutegiko katalogoan jaso.
Liburutegiko lanak egiteko laguntzaileak barriro hasi dira etorten, behin pandemiaren eraginik gogorrenak baretuta. Egitasmo guztiok aurrera aterateko 40 behargineko lan taldea daukagu, fina eta prestutasun handikoa. Gure lana ahalik eta onena eta efizienteena izan daiten, gure baliabideen azterketa eginda. Kasu baterako, auditoria informatikoa egin dugu. Hau da, gure tresna informatikoak aztertu, zer aldatu behar dan ikusi, gure edukiak hobeto komunikatzeko zer behar dan jakiteko. Horregaz batera, komunikazio plana ipini dugu martxan kanpoko enpresa bategaz. Oraingoz, sare sozialetan gure barriak argiteratu eta kudeatzen ditu. Horretarako, gure albisteen itxurea aldatu egin dugu. Bateratua ez, modernoagoa eta dinamikoagoa be izan daiten. Horren bitartez, labairutarrak ezagutzera emoten gabilz. Gure fondoetako hizkuntza gaiak, argazkiak eta bestelakoak zabaltzen eta abar. Niretzat gauza ederra da, Labairun labur esan da bada nor, ez da? Euskararen munduan, euskalgintzan, esan dakoa referente handia dela. Niretzat hori handia da, horrela esango dut hemen egotea. Atlasaren ganeko albisteak emoteko orduan be, aparteko alegina eginda. Eta martiaren 8 azalata, saio berezia prestau dugu. Behar ginen prestakuntza eta formazioa be ezinbestekotzat daukagu. Aurtengo saioetatik 2 nabarmenduko duguz. Asier Astigarragak hizkuntzen irakaskuntza zemondakoak, irakaslei zuzenduta batez be, eta Alberto Santanak baserriei buruz egindakoak, ondareko gaiak lantzen dabezarentzat. Labairu gizartean egotea, gizartearen premia eta behar izanakaz bat egitea ezinbestekoa dugu. Atal hori dalata, gure ordezkariek Bilboko udaleko, Aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako Euskara batzordeetan parte hartzen dabe, eta beste hainbat ekitalditaran gonbidetan gaitue. Beste erabateko kolaborazio batzupe egiten ditugu. Bizkaia irratian, astero euskerari buruz. Aurten, Alkarren Barri aldizkarian, hilean ondare kontuen ganeko idazki labur bat egiten dugu. Eusko folklore urtekaria aldizkariaren mendeurren aldalata, horrako artikulu bat idatzi dugu. Eta zorioneko gagoz, gure inguruko laguntzaileek hainbat sari eta goramen hartu da bezalako. Miren Agurmeabek poesiaren sari nazionala irabazi eta euskaltzain oso izentau dabe. Joserra Onaindiak argia ereiten saria hartu dau getxon. Carmelo Etxenagusia aitamena jaso dabe Juan Mari Uriartek, Miren Josune Aristondok, Ander Manterolak eta Angel Mari Unzuetak. Eguzki eta Lontzo Zugazaga euskaltzaino horrezko izentau dabez. Eta eguzkiri, Asier Bidarteri, Juan Manuel Etxebarriari eta Nagore Etxebarriari aitortza egin dautzie Galdakaoko udalak. Igazko bideari jarraituta, aurtengoa be oparoa izan daiten lanean jarraituko dugu. Labairu, asmoak eder egiten.